Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Oraingo honetan, gure testu dokumentuak editatzeko trikimailu batzuk aurkituko ditugu, eta horrela, edizio askoz profesionalagoa eta zergatik ez, dotoreagoa emango diegu. Lehenengo trikimailua, jarraian ez dauden hitzetara formatua aldatzea. Hitz edo testuaren zati askori aldi berean formatua eman nahi badiegu, dokumentuaren zati desberdinetan egon arren nola egin dezakegu, lortzeko formatu jakin bat aplikatu nahi diogun lehen hitza edo testuaren zati bat aukeratu behar dugu, eta ondoren, kontrol tekla sakatuta mantenduz testuaren gainerako hitzak edo zatiak hautatuko ditugu. Behin guztia aukeratuta, formatua aplikatu eta prest. Bigarrengo trikimailua, bilatzailea. Wordek online funtzio oso interesgarriak ditu, hala nola, Bing bilatzailearen bidez hautatu dituzun terminoekin bilaketak egin ahal izatea. Horrela, idazten ari bazara eta terminoren bati buruzko informazioa aurreratua bilatu nahi baldin baduzu, oso erraza izango duzu. Egin behar duzun gauza bakarra da hitz edo esaldi bat hautatu eta saguaren eskuineko botoiarekin klik egin. Ezkutuko menua erakuts diezagun. Bertan, bilaketa adimenduna aukera hautatuko dugu eta leiho bat irekiko zaigu leihoaren eskuinaldean emaitzekin. Hirugarrengo trikimailua, lehen itxitako iturria aldatzea. Dokumentu berri bat sortzen dugunean, lehen itxitako iturria Word automatikoki aplikatzen duena baino desberdina nahi badugu, honako hau egingo dugu. Hasi atala sakatuko dugu eta ondoren kuadroren behekaldeko eskuinaldean dagoen iturria ikono txikian klik egin beharko dugu. Ez da oso erratza ikonoa ikustea, baina behin hor klik eginda iturri aukerak irekiko dira. Jarraian nahi dugun letra mota aukeratuko dugu eta ondoren lehen etxitako iturri gisa ezarri botoiari emango diogu. Hemendik aurrera, guk aukeratutako iturria Wordek sortuko dugun dokumentu berri bakoitzean erabiliko duena izango da. Laugarrengo trikimailua, testua taulan bihurtzea. Wordeko taula bat sortzea zaila izan daiteke pertsona batzuentzat, baina berri onak ditugu. Worden testu bloke bat taula bihur dezakezu, baldin eta testua logikaren batekin idatzita badago. Adibidez, komen, tabulazioen, espazioen edo beste karaktere batzuen bidez bereizitako zutabeen testuarekin. Aukeratu taulan bihurtu nahi duzun testua eta zoaz Wordeko txertatu fitxara. Sakatu taula eta testua taula bihurtu izeneko aukera bat ikusiko duzu. Wordek automatikoki detektatzen ditu errenkada kopurua, zutabeak eta bereizgailua. Beraz, behar duzun gauza bakarra da onartu botoiari sakatu taula sortzeko. Bosgarrengo trikimailua, zure dokumentua pasaitzarekin babestea. Dokumentu bat sarbidea duena bakarrik irakurriko duena ziurtatzeko moduan bat pasaitzarekin babestea da. Horretarako fitxategia fitxan klik egin, ondoren informazio atalean eta azkenik dokumentua babestu botoian klik egin. Horrek goitiberako menu bat irekiko du non zifratu pasaitzarekin aukeratu behar duzu. Gogoan izan pasaitza leku seguru batean gorde behar duzula, ezin izango baituzu berreskuratu, eta dokumentua irekitzeko beharrezkoa izango da gorde eta itxi ondoren, zuk sortu baduzu ere. Pasaitzek, letra larriak eta xeak bereizten dituzte. Seigarrengo trikimailua, orrialdeen zerrenda. Wordek orrialde bakoitzaren amaieran edo nahi duzun beste edozein kokalekutan orri zenbakia automatikoki gehitzeko aukera ematen dizu. Oso prozesu azkarra da, zure dokumentuei ukitu profesionala emango diena eta gero inprimatzen badituzu ordenatuta mantentzen lagunduko dizuna. Word dokumentu bati orrialde zenbaki bat gehitzeko egin klik goiko aukeren zintan txertatu erlaitzean. Barra berean orri zenbakia botoia aurkituko duzu. Egin klik bertan eta hainbat aukera dituen menu bat zabalduko da. Orri zenbakia behean eskuinean jartzeko, utzi sagua orri bukaera gainean eta ondoren sakatu zenbakia formaturik gabe. Horiek izan dira Worden aplika dizazkezun 6 trikimailu zure zereginak errazteko. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Jarrai gaitzazu eta erne egon gure berrikuntzez, beti egunerotuta egoteko. Hurrengora arte!